traslan hitzako izan da pixkat esperientzia pertsonal batetik abiatuta, kolektiboki elkartzea disziplina anitzetatik datorren jendearekin eta guztion artean transmedia produktu bat sortzeko ariketa egitea. Alde batetik modu esperimentalean, hau da, bizituz transmedia produktu bat sortzaren esperientzia bera eta usnartuz nola egin edo egiten dugun modua egokiena den, ez den egokiena eta posible den bideo hori protokolizatzea, eta bestalde batetik produktua beraren egituraketa, produktua beraren sorkuntza eta realizazioa. Berez ni ona heldu nintzen unibertsitateko ikerketa batetik, transmedia ikerketa talde batetik heldu nintzen proiektura, eta pertsonalki aportatu dostana, jente pila bat ezagutzea, ba, asko balio duen jentea, disziplina anitzetan destakatzen duna, eta Euskal Herrian eta gure inguruan badagoela potentziala aurrera begira proiektuak planteatu eta gauza berrien garapen horren aldeko apustuak egiteko.